eta ez gutxi, nalde joldo bajango ju. Venga, egin batu dio, bai. Bota eskufrenua eta hor gelditu bastarria. Venga, hor, bata. Venga. Venga, guazen kozina. Eman botekoa. Ja! Txus Jaio, rally pilotoak eta biok hot dog bana jango dugu. Patatekin, etxeko saltzarekin eta entxaladarekin. Zuek ere bai, ados. Rally autoa bide bastarrean geratu eta berehala hasiko gara errezeta eskuz esku prestatzen. Gaurko ibilbidean bi geldiune egingo ditugu. Lehendabizikoa Bilboko Tate Food and Beer tabernan. Bertan prestatzen dituzten saltxitxa ospetsuak ezagutzeko. Tira, ezagutzeko eta jateko. Brasildarrikutuko hot doga prestatuko digu Jon Tatek. Ilea, lisoa edo kiskurra izan daiteke. Eskarora ele, leuna edo kiskurra izan omen daiteke. Azkoitiko Korta Baserriko Iñaki Zoraluzek biak hasten ditu eta beraien arteko antzekotasunak eta desberdintasunak azalduko dizkiu. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe nao, Txus Jaiokin, onge etorri, zer moduz? Eresko, harto. Mantxo etorri alaiz, o nola etorri aiz? Tranquil. Lasai, ezta? Orduan zei, karrera azte genean txipa aldatzek. Bai, total, ezta? Bizitan lasai ibili behar da. Bai, batez behurtiko gara dizenik, ez? Bai, lego gazteo itzanien seguru ibiliko itzala. Berez mantzatzea, ez? Berez mantzatzea, ezta? Danien, osea, que... Ondo zio. Bueno, elkarrekin ingo jau hot dog bat, beste hainbat gauzakin, eta aldi berian itzein behar digu gire karrera, iri bilbide, eta beste hainbat gauzataz. Ados? Vale, fenomeno. Adi lagunak. Bueno, launak, eta Txus, garatuko ja segundu batian hemen osagai asko ikustitu mai gainean eta nundin doa ibiliko gaituken, bale? Gurin, nik alabia itxotzuten nenein beste zudera biltzen. Ez, baina hot dogak iteitu getxian. Bai, alabia txikizek guztetako... Tomate pixka bota maonesa eta aurrea. Bai. Eta gazta de bai, pixka. Nik besto diguela bakarri egun ogixe, osak. Ogilla. Bueno, ogilla ingo jaunaek erditi moztu eta pixkat lapikuan gorritu, kurruskari bezala gelditzeko, eta ingo jaunaek hemen butifarra bazekau, saltxitxa normal babeen, butifarra jarriko jo, prejitu eta barruan jungoek. Baina hau laguntzeko, beste hain bagauza ingo izki jau. Azteko eta behin hemen krematxo bat ingo jau, hemen gazta freskoa sekau, siapia sekau, piper mina eta estilla. Eta horrekin ingo jau saltxatxo bat barrun botatzeko. Baita ere ingo jau hemen, sekau tomatia eta piper pikantia naztuko jo, eta pikante pixkate bai botako zio. Beste alde batetik hemen tipulatxaz eskau, tipulatxak ingoizki hau Juliana moztu, azukre mosko batuakin pixka sukaldatu, eta hori jai ainda da honian, botako jo iru hilarran pusketatxo batzu gainetikan, eta hori ere bai hot dogan barruan sartuko jau. Eta hori dana izangoek hot dogantzako, eta hemen ingo jau entxaladantzeko bat, bale? Ingo jau patata egozi, eta horrekin pure patata bat ingo jau, eta enkurtidua sartuko zizkio. Hemen sekau pepinilua, azeituna eta alkaparrak, pusketetan inda. Eta ingo jau, hoi basen jarri, gero eskarola pixka jarri, eta gero hauek dana ingo izki hau prejitu. Hemen sekau platano matxo, deitzekena, batata, patata, tipula, eta yuka. Eta hauek danak ingo izki hau ininetak pasa, prejitu, eta entxala onduan jarri ere bai, txip batzuk eukitzeko, launtzeko gure ogitatek guai. Ados? Bai, diferente, Igual dana ez tekingo gurrengoa, baina gauza baten bat ingoek, ez da? Gauza baten bat. Ondo ziok. Bueno, ik launduko jak, bizak, txipak prepatzen jungo gaituk, eta errez ingo jau, Ingoek zuritu, askok dana ere ez diau zurituko eta dana ez diau ber. Pusketa bat erditik amoztukoek, zuritukoek, eta gero txipak ingo izki jau, txipsak, honexekin, hola moztuko izki jau, zat, hola fina geratuko ditu gero prejitzeko, bale? Fenomeno. Hau ire kontu, eta ni hasiko naukenaek, aurrengo gauza, tipulatxa hauek martxan jartzen. Bueno, taldi berian kontatu iguk, ze gazte hasi ditzan karreretan, eta zenba karrera indakua izen. Karrerak, egunen baten hasi bikonak egire,
Ze, hainbeste bider galdetu hostie, a ber, zema karrera korri dituten. Eta ez ditu kontua, ez da apuntatuta. De hecho, hori, laro eta magostin hasi nintzen korritzen, eta arriskero, bata kontu ez, hainbeste urtien, karrera pilo bat izan bidau. Mordo bat, beti. Bueno, horre pendiente lantxo bat, a ber, urrengo batako kontetan bitxu hor bintzen. Norbaiteko, izemiak ebazkak ez da, izemiak eta puntatuko izkile, eta egun baten, a ber, behaiek, esango hile, zenbat indituken. Alabatxo egiakoz, eta argi bile, igual hoba izan, alabana zuzia izan, begitzeu internetetik eta. Bueno, egia esan, 85 nik 10 urte nitxezkan, eta egia esan, gure etxien karrera saliak izan, geha beti bakin moto tarten da ibili gaituk, eta kotxe karrerak gustatu zaigu, eta ibiliaiz beti rally guztitan, subida guztitan, zenbat bier. Bai, azkenin, hasi hemen nintzen Euskal Herri mailan, eta gero hor, 88 osartu nintzen zaintzen ekipuen, eta Espainia mailan, Espainia eta munduko proba batzuk eta korri gendu zuen, 2004 arte. 2004 arte, vale. Eta, bizin bitxartien eta kontu hor, ez? Kotxe desente pilo batekin korri dute. Zer kotxekin izan nuen aurrenengo subidein nuana? Subidana baten hasitzen, o rally baten, o nola hasitzen? Hasi ginen autocrossien, autocross esan merkena. Vale. Lanina hasita gero, lau peseta indekuen, lauro ya gastau. Lauin da bost gastau. Hori segun letxo aten. Ona listo izan ez hori. Baina lauin da... Batzuk bitele hori. Irutu erdi gastau. Vale. Eta bueno, da autoko cross hortan, zein izan nuan, zeko txekin hasi izan? Hasi ginen ezeakin, eskor zar batekin. Eskor crossboard bat, hola? Eskor 1600 olako... 1600 bat. Traste zar batekin hasi ginen, bai. Lehengo kopilotuan... Lehengozo erosi duntzen itxien ibiltzeko. Vale. Da gero anime duginan, den gontzazan barra batzuk eta etxien, da korretzeko prepare benduan, da... Eta zeuek sartu barrak eta zeuek sartu dana? Geu genian etxien, eta gero lagun batek soldieti amaitxu, eta txarrikeri bat. Eskerrak ez nuan bueltaka ibili hori hortun. Buelta mahontzan? Bai, Karra baten ari mahontzan. Eta barrak ondo aguantatu zilen? Bai. Ni bezot desenteko makarra barra zilen. Launa balekua ordun. Baina, hortik hasi ginen, eta gero erosi ginduan X asaldu, 205 bat, lurrerako bat. 205 GTI-a? Ralliz, Rally-a, Gero asaldu, gero ralliko X bat erosi baina subideetan da... Ibiltzeko? Bai, subideak eta rallizek eta korretzen hasi, eta gero zaintzen etemi urtean, orduan bai harto, ez? Equipo oficial, hartuek kaskotxu hartu kaltzarpien, junara, korridu, dana preparute, eta, hori amaitxu zen arte, ez? 2004 hori amaitxu baten, eta bueltan gero etorre da nitxune urte erdio geldik. Gero, anima nino nozta belagunen hartin eta barra berzea nitzen korrutzen azten, eta erosi ginduan BMW bat, eta hasi ginen Euskal Herri mailan korrutzen da, mengabiz, ez? Bikain, eta ze BMW erosi guanoz? Erosi nagoa 325-30 bat. 325 bat. Inigo lustizai, bai. Trabeska ibiltzeko? Bai. Lehenengoan bitxi, hasi ginen denporak eta begitxuari trabeska eta besti, eta dura euskun gitxi. Txando, hostiak, pikeetan hasi ginen, baki, zelako baren gizonak? Beti gehiago nahi, ez da. Beti pikelte. Da, honi zen bihotzat, ezea gain? Bai, oidek, ja prestatzen junai, txipsak, oidek, horidek, horrela xe, eta gero prejetiko izkiu, eta kurruskari bezala geratuko ditu. Eta adibidez, zuek, kotxe bat hartzen dezuenean, o AX hori, o BMW hori, o etzek izer, zerien berdikion motorrak, o zuek prestakuntzak ematizkio zue askarrago ibiltzeko, edo nola ziak errali mundu hori? Egoten die, kotxiek eukitzen da benak, fitxa teknika bat. Bai. Eta fitxa homologazion, barkatu. Fitxa homologazion, eta agertzen da ze aldozun preparau, eta... No artea aldezun preparatu, ez da? Eta haren arabera, preparetan dozue kotxia, eta gero horren arabera, zean, eusasko arte iznie, alietezen lekor arte, ez? Horrekin kotxiaz, korreu nahi txuan, lau bosturtera arte, gero, kendua, beste metres bajeuko. Metresaka guain? Metresa. Ze urtetakoa? Ni dato asko ez ferento, 96 o 600. 96, oza, metres mitiko bat. M3, 36 bat, bai. 36, vale. Earra katxarrua, eta horrekin ibiltzea izguain de bai txapelketetan? Eta horrekin ibiltzea Euskal Herri mailan korretzen. Vale. Eta jaukau lurrerak hori, asfaltorako, eta lurrerako jaukau Mitsubishi Evo 9 bat. Wow.
Mitsubishi beti asko gustatu izan zaitek, linea batzuz eskak oso agresiboak eta gero hor beti, hoi 4x4 gaina. Bai. Ez da? Bai. Vale, eta nun goxatzen de gehiago, asfaltuan, lurrian, zer gustatzen zai gehiago? Eta ningo zera, azkenin ez. Azkenin nipestote guztetak egunen ala limitera guti, ez? Bai, no? Orduan, kotxi, askotan kotxe txiki batekin be, asko disfrutetan, no? Bai. Azkenin, importantien amaitu zean, zeinekin pika bauki, ez? Azkenin kotxe txiki batekin bazoi ez, baina, koño, zure moduen badaz beste 3, 4, 5 piloto antzera, gehiz ez tobia. Vale, eta hori adibidez, goen esan dekena, en rallitan, bueno, gozubidetan, hori adibidez, hori, kotxe danak ez duetan aurka parte hartzen. Osa, hor zaudek nivel desberdinak zaudek, ez da? Horre goten da, klasifikazio bat eskratxa, sartzen dile kotxe danak, eta gero goten da beste klasifikazio bat klaseko. Da, klaseko izaten da, zilindradaka. 1000 eta 600 arte, 2000 arte, tal, 4x4, bestia. Vale, zilindrada, ez dek saldiko zenba saldi dazkan, edo? Klasiek zilindradako izaten dira. Vale. Beti zilindradako juren da. Eta tokatu altzaiko hori adibidez, ez euki zilindrada goreneko automobilia eta eskratxa irabazi. Hori bat izan berdik, ez da? Batzuk kriston katxarruakin, da hor kotxe txikiakin, da rapa, venga, rapa eta pasa. Horrek ezer gehi zemoten dago, ez? Horrek grina mafiarri, ez da? Bai, inoz pasoeko, bai. Hori sarri pasetan da, ez da hain arraru, ez da, ez? Holan bide labana edo eskasa edo lekuen, askotan pasetan da, ez? Horre, ejemplo ikonena begiu zindeko, markindeko piloto bat, zetuko zuen korkan txustegi. Vale. Kopa Suzuki irabazi ban, eta baina Euskal Herri mailan da bilabe neurantzien egon zan kanpun korritzen, eta bueno, are txoluk ametsu zuen, baina oztabe torre honutzera. Haka adibidez, AX-txo bateaz, basarri itxendo hori, ez? AX-akin, da, jata BMW irabazi, Botoserri bateaz, EUA eta dana. Eta sarri itxendo. Así que, bai, bastan da. Geu pinoz, bai endu. Bueno, txuz, bagitxestik hemen aurraka, txerreki txarraka. Mantxo, Atzamarra mate da bete ez. Lasai ezagetak ez errebaki, Hemen berban egaituk, baina martxan ebai. Ikusiek, txipsak martxan dazkak. Atzamarra pausoik, undio. Mantendu osoik, Gero gidatu inberdi hauta, Bueno, gero haure bukatuko dugu hemen olio pixkatekin emulsionatzen, eta bitartean Bilboan jokungo geha. Beste hotdog bat ikustea, zehazki Tate Food Hanbirrea. Goazen bertara. Kaixo Joseba, Jon Tate naiz, Bilbotik. Ongi etorri, Tate Food Hanbier jatetxera. Lagundu barrura eta erakutsiko dizuet gure produktu zoragarriak. Gure produktuak hasi ziren saltzen Bilbon, 1922an, zen nire birraitona Alemania arrasan, Herman Tate esan. Eta Bilbora etorri zen lan egitera, eta ireki zuen hemen Bilbo erdian urdaitegi bat Urtoa Mezaga kalean, eta hola hasi ginen gure produktuak saltzen. Gaur egun, gu daukagu lantegi bat Zamudion, eta han bertan egiten ditugu, hemen eskaintzen ditugun produktu guztiak. Saltxitxak eta hamburguesak dira. Lokal hau, Zabaitzaren ideia, hasi zen 2016an. Xabier eta biok hartu genuen food truck bat, eta hasi ginen kontzertura joaten, eta jendeari gustatzen zitzaion gure hotdogak, eta orduan erabaki genuen zerbait handiagoa egin. Eta hau ipini genuen. Gure kartaren protagonistak zalantzarik gabe gure hotdogak dira. Eta gero baditu beste produktu batzuk, patata frigituak bacon eta gaztarekin, natxoak, baina hori dana akonpainamendu bezala. Gure kartan aurkitu ditzakezue 11 hotdog desberdin. Eta 5 saltxitxa mota desberdin erabiltzen ditugu egiteko. Eskaintzen ditugun 11 hotdogak jatorri desberdinetakoak dira. Brasildarrak, adibidez, mexikarrak, alemaniarrak, besteak beste. Eta orain, gure historia ezagutu ondoren, bagoa sukaldera, hotdog zoragarri bat egitera. Gure gaurko proposamena katxorro kente hotdoga da. Eta hemen daukagu osagaiak. Hasteko, saltxitxa curry Bratwurst etxean eginda, gero brioche ogia, gazta, bacona, mango saltza, patata frigituak, eta bukatzeko nola ez gure saltza sekretua. Hasteko, saltxitxa eta bacona kozinatxera goaz. Saltxitxa ipiniko dugu plantxan.
Eta orain, irugiarra. Saltxitxa eta beikonez egiten diren bitartean, zabalduko dugu ogia. Ikusten duzuen bezala, ogi hau oso samurra da, brioche motatakoa da, eta espreski guretzat eginda dago. Eta hau egiten den bitartean, kontatuko dizuet katxarrokenteren historia. Nire naia egon zen Brasiletik bidaia bat egiten, eta han ezagutu zuen hot dog hau, eta erabaki genuen gure kartan sartzea. Saltxitxa orain eginda dago, orduan sartuko dugu ogi barruan. Horren ipintzen dugu, eta orain hasiko gara osagaiak ipintzen. Mango saltxarekin, eta orain gure saltxa sekretua ipiniko diogu. Orain gainetik gazta ipintzen diogu, eta orain laberagoaz. Nire hot dog gustukoena, katxorrokente da, kasualitatez, eta gehien saltzen dena da. Bueno, hau eginda dago, eta orain beikona ipiniko dugu gainean, eta bukatzeko gure patata frijituak. Joseba, gaurko proposamenarekin gozatu izana espero dut. Gehiago nahi baduzu badakizu non gauden. Tate, Zuzanbieren, hemen Bilbon. Agur! Ai, ama, Jon, etxekia guain ere jotokakin tristegiatuko nahi zen. Zer txukuna indezuen, da zer diok ratinatu eta beikona gainetik eta patatak eta... Ai, ama, zer itxura. Mila esker, eta hoi jatea juta dituen egun batean, ez da? Bai, itxura, da, gure. Ikotxi hartu, eta nik hartuko izki papelak, eta... Zango indun dinoa eman, Naztera. Bueno, mila esker, eta gurian jarraituko dugu. Hemen, betu, indituk bi hauek, guain inbierde berdina platanokin, platano macho, eta patatakin ebai, bale? Da zer do, segeitxio, platano macho? Ba, hola, deitzek, de platano handi bat, eta hoi prejituta esbaziok ezin dejan, alde probatu gordinikan. Aprobungo. Probatukoek? Arrilla bezala ziok, Be, total. A ver, total, oi, beste... Ez? Aprobamentin, biok, A ver, tragatzeken. Ezingoek. A ver, sartu za pusketatxo bat. Hain txarrango da? A ver, retikan, nik, hau, nahiko xamurra ikusi jat ziokela hau. Bestetan gorro etortzek. Ba pesa baino, Ez ez baino beto. Baina, bueno, hoi... Da, ez guztu gitxieko. Ba, gutxi, eta oso fibratxuak, baina pregiuta oso goxua gelditzek. Eta hori ningo kenek... Amak eta... Jarri izan dile. Kanariasen goten di, da sarri itxen da, amak. Ba, hoi ez da, donako bardine bada, baina... Ba, izangoek. Hau, erdila haure zuritu eta berdine egin, bale? Gio pregitu ingo ju. Egia esan beste baten, debain nitxon beste bat idaztatzia, eta hoendik eta gorroz itxon da, arek sartu zinauan da, ezin zinez da jan. Nik esan duen zatitxo zi, txiki sartu. Txikitza indek, bai, txikitza indek. Eskerra. Baina, labana pasekenien ja kontuatu nauk etxitxola ingorra, nahi kondo zehola. Bueno, eta kontatu iguke bai, beti biliaiz kopilotuakin? Kopilotu erabiltzen da rally eta rally sprinetan. Zirkuituetan eta subidetan ez. Vale. A ber, danetik korridu indot, zirkuitutan ez dut erabili, da realizetan da zeretan, bai. Eta ibiliekena azkenengo 25 urtetan beti berdina izan dek, hoi aldatzen ibilia, edo nola izatek? Hasi nitzuan, Borjakin, markineko lagun batekin. Vale. Ekizaz korridu duen urti, elarota mazazpi, oberto zala, orduntxe korridu nuen berakin, eta... Honek zer, finen bidie edo... Ba, txipsak bestiakin bezala. Bardine zeakin? Bai, berdinakin, sistema iguala. Eta Borjakin urte bete nahoan. Baina Borja dok azkenin kopilotu baino lagune edo anaizi balitzen mun. Bai Borja eta oindegutan kopilotu karia beti alkarrekin egilia, ez? Eta lehenengo urti berakin inaban, gero zaintzen ekipun sartu ginenien, kopilotu eurek ebini dozkuen. Horren ebilintzen David Morenokin, katalan batekin. Davidekin itxun urte, bi edo. Eta gero Lucas Cruzekin. Da Lucas Cruz da, zaintzekin korretzen da benoin Dakarra. Badarri bezia, irua Dakarra, jo bazitxuz gaina, alkarrekin. Gara, oza, iker akutzi gion, da gero area bihatu ba, no? Alkarrekin ikesi gendu bat. Vale. Alkarrekin juinan ikesten eta... Eta gero, ona buelta unitzen nien Euskal Herrire barri korretzen. Bai. Zein izango zenko piloto, Borja Garrido.
Eta gero Borja familixe eta barreta denbora gutxi ukilez, beste kopiloto profesional bat zein izango zon, karia beti gukin jauen, kopiloto idea ipitxakoan, baina, bueno, azkenin, zein beto lagun baino, ez? Laguna, beste lagun bat. Horiok, txikitxiko, beti alkarraz, beti alkarraz. Konfiantza hundia euki behar de kopilotuakin, ez da? Bai. Azkenin kopilotu da, guretzako begixek balitzez moduen. Claro. Zezuk notak kanteten dotzuenien, atakontue... Ikasu, inbiar diok tope, horre, ez da? Lurrien adibidez pasada bat emot dugu. Eta aurreko gunien ja... Aurreko gunien ez. Jutega bertan goxien, verifikau, eta nahi badozu karrerako beraz kotxiaz, edo kaleko kotxe bateaz, pasetaga baten tramotik, etorre asistentzire bota gasolinite karrera. Baten pasaute. Ostras. Orduen... Eta ikesate jokzea apuntatu, opeak apuntatu, bai. Notak, jente asko pentsaten daudile kopilotuanak. Ez? Moia entzuten da benir, moian notak eta, ez. Notak die pilotuanak. Piloto bakotxa duke era bat, deskribitzeko bidia. Eta kopilotu gehitzen da bena da, apuntau, eta kantau. Eta urrungo pasadan, kantau. Vale. Eta adibidez, ire sistema. Niri dok, bastante... Nola moldatzeiz, adibidez, kurba itxi bat ikustek eta... Eitxe duzena da, batetik zeire numerau kurbak. Vale, zaitasuna, kurban, o velocidadian... Graduak. Bai, velozidadia zeitzen bozu, kotxe batekin, beste batekin aldatu itzen da. Beste gula X batekin korri, World Rally Car batekin. Vale, eta ik dana indek norokortu bezala. Deskribitzen bodozu bidie, bardin dutzu, sekin entrenau, sekin korri du, azkenin bidie... Vale, ibaki ja nola eken. Azkenin, da, simpli eta katxa batera. Zuken bideozune da, begixe zarratu, eta kopilotuk esaten dotzuna, zizen bizak kapaz, hartu boligrafo bat, eta bidie margosteko. Derecha 6 larga, bakizu askarra dala, se cierra zarratu itxen da, metruek epini bidi, rasanti badaz bai. Rasanti, por ejemplo, tonteri bat egon da, baina rasanti nundik eskerretik eskumetik erditxik. Vale, eta rasante derecha, rasante nola... Rasante por izquierda, eta oso importanti rasanti anatzin zedeuen. Zuri esaten dotzue... rasante bate sextan eundalaro izen zorizela. Rasante, despotzu atzeko esaten segixen. A ber, zedeuen, ez? Orduan, dadok azkenin konpilotuaz, konpenetreti, ez? Alkarrekin... Eta hori iteko, zenbat egunetan jartzea iz... Ja... Hori da... Naiko biuna ziok, ez da? Bai, jo, biune. Biuna ziok, bai, normalian gorrotek eta gaur xamurra ziok, egia esan. Suerte egiot. Ba, suerte egiot. Intzak, hauek... Taku egiot? En bede, hola xe eta hola tiretan moztuzak, eta moldatu baitu. Desein egin da. Bai, ikuste jat. Gutxitan ikusi jatan xamurra egia esan. Ba, noten adok azkenin, daunik gauzeik gatxena ikesteko. Eta ik adibidez, kostatu zek, adibidez hori batzukin erresago ingoak eta beste... Ezkenik beti bardinek eitxutxuaz, ni notak, barrenda zein darabien. Adapta bidea bena dako pilotu bai. Ja. Eta orduen, notak darabia zeitzen, nik akiz askorretzen hasi nintzenin, markinen piloto mordu gondi eta inigo arratek, esplikazkun zelan egin, arek eitxuan batetik amarrera. Amarra izango zan askarrena eta bata lentuena, eta txarto itxuen duan, da egin duzan alrebez. Amarra lentuena eta bata bizkorrena. Eta betirako da. Ez, gero zaintzen ekipun sartu ginean. Aldatu inberri zanuan. Horre ja, normala da mon, beste esperientzia bat dauke, eta erakutzi dozkun bestera batera eitzen, eta, pixkat evoluzion eta junez. Bikain, eta guain, markina aipatu ekela, markinan, ze afizio ziogen, ez da? Hemen, Gipuzkoan aldean azpeiti bezala, han Bizkaian markina izango, ez da? Hola, bai. Kotxe karreretan da beti Bizkai zude. Bizkai markin eta Gernike, holan, bai, afizio gehixen, da buena, ez? Mordu da, hor piloto mordo bat, oin momentuen, pixka bajatutea, baina sasoi baten markinen... Egon historias abokados. Amalau ekipo, edo. Amalau ekipo, zuretako. Urte genduan San Miguelko Markine Etxebarri bueltan... Ostras. Amalau ez da izan, aztokeri bat junto binen baten. Nik horrin historias abokados bat india guen dala 2 igual 3 urte. Ta neska batekin ibili nituan, bai, gora eta bera. Bai, Uranga. Uranga, kit? Bai. Jo lagaz itxean kotxia, biltzeko, pixkat, damutu guan. Ai, amma, esain. Ai, amma. Bai, anaiek oinbe korretzen da, eta askarra gaina. Vale. Bai. Bueno, eta gaur egun afizioa... Patati bezen bera, bardina? Bai, berdina patatakin. Eta afizioana esan dekelare bai. Afizioare, leheno pila bazitxon. Ez da, subida danetan beti jatak kurba guztitan, paella guztitan, sarreran, irteeran jendia zitxon. Oine, bajatu inda pixkat.
Piskat, baino geixan ikusteot. Ez dakit ze demontre eitxik edo etxien gabaze mintxozu ya YouTubeen da bideo pilo eukezuleko ez dakit nize badan. Bai, eta igual, hainbeste modalia de guaine bai, ez da? Eta batzuk cross, bestiak car cross, bestiak subidetan, bestiak asfaltuan, bestiak... Ez dakit nize badan, ez dakit. Gaztiepe, joder, lehen gu mutiko ginean esaten dotzuen puesto bat eitxera juteko laguntzen karrera batera, eta meka, egan jute zinen zea baino poso. Hore batuan iaia jutia, ez da? Da, gazti kosteteak eskua botatia, Bai, ez da? A ber, pixkat animetan badie... Seguru bai ez da, animatuko dituko. Osea, nik uste, guain de bai aidea rally klasikoak bai indar hartzen, da holako gauzak, ez da? Bai, klasikuena da pasada bat, zein ger hartu da ben horrek denboran hartu, eta dana 50 por hora joan bihar diela ziratik bukaeraino, eta ez dakit nola dian zehazki, baina... Baina, oin horrek klasikuena baino, oin eitzen di horre Samarinon da bat superfamosu dana, kotxe honek dit regularia esaten dozunek. Bai, oidek. Baina, oin da Samarinon eta korretzen di adibidez, tramu baino geisha da, azkenin eurek zelako kotxe egoesan, indela urte pilo bateko kotxe die, da tipo museoan dante babaletzen ondo geisha. Hemen aurrekun bekorri duzan... Posturio pixkat, no? Da kriston afizino dau, eta kriston negozizua, Ze kotxe klasikue, olako klasikuekin jente pilo bat hasiak korretzen, eta balizio da diru pilo bat. Diru asko balio, bai. Azkenin piesarik ez dau, eta... Nere aneiak zekak, etxin euki jau, aneiak zitxekan erosizin bere garen, Clio bat, Williamsa. Eta Madrien erosizun guen dela 15 urte, subasta batian, 15 gillo izango, 20 urte pasako zian. Da ben balizioak 10 bihar geixa. Bai. Eta Clio, sistina, guapo, oso guapo, Baina gaur eguneko kotxe hori konparetak... Koen kotxe berri... Bai, eta gero, guen dela 10 urte, balio zuen ja 12.000, gero 18.000, eta guen ja 20.000 gora, eta Clio, sistrin baek. Bueno, sistrin bat Clio eharrena, Clio Williamsa, baina... Baina kotxe moduen hartzen dozu edozein kotxe oin eta emototzen milu buelta. Bai. Orduan emote bane... Kriston potenti zegoela eta baina hartzu edozein diesel potozorrita. Ni dazkat guain lagunak, lagun bat o... Biru lagun, bai... Murua, 2.5 GTI badakala, gero Irasusta, BMW badakala, gero Inigo Idigoraz bere... Opel... Corsa G6 batekin. Corsa GT batekin apaneuk. Eta juten dia, ba hori, rally hoieta. Txatarrera pilo bat doke egipe. Ba, txatarra pila. Aguantxe izatek egin ja. Ondo. Eta nahi beti izate, torria nahian Williamsakin, torria, eta joder, gaino, denboa berte zue bai, egun guztia gueltak ematen. Bazkaldu, txolo aiziak eman, da... Azkenin, afizinoi, azkenin, Ba, afizinoi berde. Bakotxak, Bueno, hau ikusi zu, lehenu intentana naztu, eta baina naiz olio pixka botatzen, eta pixka tola emulsionatzen, gutxi gora bera, behitu hola. Gurmitokin gelituko gaula gaztana, baina goxua geratuko hau. Eta hori bain berteten nahi da zua jetxi hemen, zeba hemen irugilarra botaet, tipula txangainea, eta hau jaia prez dakau, geho ogitartekoan sartzeko. Hemen txere bai patata egosten dakau gero entxalada esan deun egiteko, eta gero hemen dakau eskarola gure entxaladan jarriko deuna. Eta hau ikustean noa jungo gea, korta baserria, ikusiko zu eze txukuna dazkaen, eta sasoikua gaina, guain, neguan jateko eskarola ze gauza ona. Oazen ikustea. Epa, Joseba, eguardion, Iñaki naiz, eskutiko korta bazarritik. Hori egingo dugu, eskarolanen erakusketa bat. Bueno, nire bizitza dator, lehenengo bilintzen tailerren, geho horretan, da, geho pentsatzen nun, bagatzatik bizimu bat azekela, oso guztoko lana dut, eta horretxeatik hasi nintzen hemen. Ez daiko gorra. Kasi egiten duzu, dekasi dizkeo dana ondo egiten da. Eta produktuak danak ekologikoa dira, da horrek kriston importantzia ematen diot. Ekologikoan lan egiten beharitasun datakau, landarak, behaien denporak egin azten direla, ez dagoela venenoik, gauzo naturalekin tratatzen direla, asko ze sanoago direla, eta gauzo asko. Hau edi eskarola lixuak, hartuko dugu bat, oso gara da, barruko zuri hau initzen da esaladako. Eta kanpoako hau erosi egiten da. Pupurri bat egiteko, pupurri berdura egiteko. Zaporetik bastante miketza dira, baina horretik botatzezkaio kalabaz eta zenarioa, eta horren oso gozo atatzen da. Antioxidanteak eta kolesterolan kontraio oso famatua dira.
Hau ere egiten da, aztenkea agoston, neguko produktua da, eta martxoan luzatu egiten da, bedo azten donin berriz. Plastiko zulogun bat ibiltzen dugu, hor sartzen ditugu, belara gutxi bat ateatzeko, eta epeltasunekin, hobea gazten dira. Txarren hau itzen du, agosto alden sartzen duzuen, bero haundi egiten aldeman nola negukoa dan erra egiten da. Zaitu bertzen da pixketa ostean zen, euri egitez pagun izin regatzen baldima oso ondo. Bueno, oin, hau pasat, hasiko da, eskagaulak iskurrakin. Igual antzekoa dira, lixu handik, zuztar berdino daukabe. Haue pixat kostatzen da gehiago garbitzea, reizatu izatean, barruan bamorro eta txixera gehiago egitzen debe, baina oso goxoa dira. Lehen gehiago ezagutzen zen eskagaula lixua, baina oain iskurrak ze handia dauka, esalatako ibiltzen da, ekapo egosteko beste kualitate berdina ditu. Ondo saltzen da produktu da neguan, batzuk letxua baino nahiago dute, esalana jaten da, letxua bezala. Pixkat niketzagoa da, eta gogorra da, baina jateko modukoa da. Bueno, hemen ekoizten ditugu, eskalalatik aparte, piperrak, azak, brokoli, koniflora, azelga, eta klase gehiago, deporako gauzak. Ibiltzen naiz, aste arte eta larun bat, askoitiko azokan, eta ostialetan, aspitiko azokan. Bueno, Joseba, ikusten ditzu hemen, bi eskaula diferente, lixua eta iskurra. Egun baten nahi baldin batzu, etorri askoitiko edo aspitiko azokatik. Agur eta eskarri asko. Nahi, Iñaki, ze txukunak agen, eta esan bideaten bezala eskarola, ze gauza honaken, gun negunan asko jatea eskarola etxian. Nik ez dute, itxuren dit, jateu, Gura eta ber, baina eskaroliaz ez dugu, Eta guite jau, gaur adino berezi ingo dugu, baina normalen egiten dugu, ontzi baten olioa jarri, batzuia pikatu, txiki-txiki, eta nastu, eta hoixe bota. Eta horren eskarola... Binagretan odueno beran zera? Ospini gabe eta zei gabe, tipula gabe. Batzuia eta olioakin. Eta gatza bai. Eta gehatzen mundiala. Bueno, kosinan jarraitu behar deu eta mil esker. Olako gauza egitegatik, gudan noi. Bueno, hemen txe, hause, patataia egozi zaizkiu. Iko deuna da hemen uraken du, gehiengoena. Eta hau, txuz lagunduko jakiten. Beitu, hau ingo jatenak hemen, boltxo baten jarri, haundi xamarraek, baino... Urra pixka gehiago kendu bertziatu. Bueno, txuz, eta zuk ez dakit zenbat urte askazun, ez dakit pekatu dan galdetzea, noiz arte ibili bertziat. Berrota zei, esan, aldin bardin deguaz, osea... Amarratea txizkiak orduan. Berroita zei, eta noiz arte ibili behar de, zea, kotxe gainean, karreretan. Hemen karreretan gauza bat egintzen dugu bakarrik. Dirua, orduan... Izkrizinu ordaintzeko bizun artien. Aurrea, ez da. Oindala urtiek akortan azkaldutuzten bardine eta umie egunken. Eta, jaixo barri hauen da, Andreek ez eutzen, ez? Umiazko piloto arte banekola permiso, ozak, ondio dukete. Guandikan, zenbat urteak esan dezula. 6 eta 9. 6 eta 9. Da, gero programa bat eskatu izango da, ez? Vale, ondo prologa. Bueno, eta gero semia ireak utzin beharko jo, orduan pixka gehiago ibili beharkoek, hala bai, kasu hontan. Bueno, hemen inbiardeten hanik, olio pixka botako jatonea. Horre, emango jau guain, beza gaztun zaiteko lehematia. Hemen botako jau, porque butifarra martxan jarriko izkit. Hemen ingoitenadek, teneo bat eman, inbergenak zanpatu, gatza pixka bota, olio tanto ba bota, eta piperra bai pixkat. Bai, hau oparitu intzitxuen, kalabaza baek, baiza, lehortuta. Erra, Hemen bota pixkat, olio eta piperra, eta arraitu martxa. Bueno, hau, listo dakau hemen, tipulatxak prest. Hemen inbiarretena de bai olio, tanto bat kenduko izute mendikan, eta ogila sigortzen hasiko nuke hemen. Horrela xa. Hau espero, umiek ikusten da benin, urrengo perritu eskatzoztenin onan ez eskatzi, ez? Besteran, Erra triskantza hor. Besteran, bai izan denbora bihoten, perpaetako? Ona. Bueno, eta iri, seguru ateatzea jute izenean kotxekua, zezatei, deskontu itei o gehiago kobratzei? Suertez, kalien asiente grabei bat bestuteki. Ez da bat. Eta eukiotena, golpen bat eukidot olentxik atzetik, despisteu eta bat ema jotena. Puntu dana askak orduan, puntu dana, karneteko bai. Karneteko bai, Bai. Toko madera. Zek aurre egun ez da gatxagaltzi, mekaz? Ez, errez galtzen dia gehiago zan. Edo zen radar olako tonto
50 korradartxo baten bazetaz apur bat azkar da. Eta puntitos, baina bueno. Txukun ibilitzea izela, orduan dana belin bazkar, txukun ibilitzea izela garbiziok. Eta adibidez, kalian ibiltze hori ze kotxeak azu? Kotxe askarra, mantxua, o galanta, o... Kisto makina. Kisto makina. Seat Leo bat. Seat Leon bat. 1930 lehenengo kue. Bai, Vale, ba, horre... Ogoi... Horregitik lasai jutie bai, orduan, ez da? Oin ogota 2 urte. Erosi... Aitxik, erosizten kotxia. Eta mantentzen dek, Hain aban, apurtua, motorra apurtua, bai. Eta erosi joan beste bat iguala, bardine, koloreta guzti. Bai, jendia ez kontu bateko ibiltzea. Azken landerako erabiltxot eta gitxi konsumitzen dugu eta... Baina, egia esan, eukiko bauan kaleako Evo bat, o M3 bat, o Focus bat eukana bezalakoa hasieran ibilitzanean, nahi gabe zapaldu iteio, igual, ez da? Gaztetan harrapagoen duk Evo bat 18 urtekin, oa, pentsako ez. Ze oin konturitzen, eginan peligro bat. Botaldio gorri olio pixkat. Bai. Gatza eta piperra ere bai. Bale, guain inberdeken edek, oiek txikitu, eta berta botare bai. Ados? Bale. Azkenin gaztetan, bai. Gaztia txorua. Bai. Hala izateko, bai. Da, nik, egiz esan, alaba diokitxiek, baki darra, ze, pentsetan tozu bestelan, gure moduko zoro bat etxin urten esko, Oa, pentsau, ez? Alaek, nire gure etxian ni beti betu. Ni kotxeko karneta atean nun, nik ez dakite ongoan baten bat ni baino askarra atean nuna. Nik, 17 urten ja teoriko atean nun. Praktikak initun, 4 orduak beharrezkoak zianak, eta maiatzan 13 iten nik zorionak, eta maiatzak 15 nekan praktikoan esan mina. Eta gainditu inian. Eta mesorte urtein da, 2 egunea kotxeko karnetan itxekan. Eta 4 egunea multa etxian. Nik azte betera, nik ekainak 12 urtiak, eta ekainak otabik ez da. Otabik. Lehenengo egune biniztena esamini itxeko, zera, aproben joan epe. Eskolan ez gendoan asko ikesten, baina orduan eskolan tope. Eta gila multana, gaina esan ingoiat, kontau ingoiat, gau xelebriak, zatika, amak beti kontatzeit. Zer, nik karneta ateatzeizu, baina karneta ateatzezu eta itxoinin biharrezu beste egun batzuk etxia iritsi arte karneta. Baina nina nola gainditu nun, esan nun, jabaka karneta. Eta orduan, getai aldea junitzen, getaitikan pasa, eta kasualidadia kontrola, geldiu, karneti gabe, eta multa. Ai, ama, nola dan bizitza. Bueno, hau ebeitu, ja. Nik etxai lehenengo kotxe aportu notzen, etxai aurrien bertan, karneta tarduko. Karneta tarduko? Si, trompo bat eitzen joan, zera, setuek. Zer daren gaztia izatia, Txoroa izia, Pazientizia eitzen, guri hauntetan. Eharra pazientizia. Eta honek, zer da eitzen dira? Hori dia alkaparrak, eta berdin. Hola, pusketak gainin, barroa sartu, eta aurrea. Hemen hau pregitzea sartu du, baina pixka temperatura falta zailo, tipule martxan jartzeko, pixka titxo ingoet. Bueno, ez, hasia dantzan, Eta motorran kontu kalde batea utzita, zukalde modua, zemuz moldatzea, zukaldari jalaiz, o kosinan ibiltzea laiz etxian. Bai. Bai. Ez ondo. Hori ez dizinisten, ondo ibiliko aiz. Ibiltzen baiz... Alegin eitzen dut, ez? Alegin eitzen dut, eta gaina guztu bitxate, Nitzeko momentu egon izan da, normalina hostiral atzaldi jaiak bitxeu. Vale. Hostiraletan Andri eta bitxokotea, eta izitzen da momentuek gehitzuen disfrutena kosinan, bakarrik etxien, a ber, ez dute, gauza zerik gehitzen, baina, bueno, noberan pinito txuk, ez? Zozer, guztu bitxeate. Gurine kosinetan da ondo, arrebie, tesak. Arrebak? Bai. Nik edo zein duda dukete tesai, ondo kosinetan. Eta ze guztu ez zukaldatzea etxena honian, ze prestatzen dugu? Ba, almeja saltzan, txipiro batzuk, edo normalina arroza, pailie, holako... Betiko gauzako, no? Betiko gauzako. Gauza inungo seri barik. Baina igual lagunen bat etortze zaikena, egun berezin bat ian, eta zeo lagunekin da itxe unien, parrilla vuelta. Ardaue eukizko eta zerbezin ikue. Dana kontento. Eta askotan eitzu ez, markinen baserrexen zerako, barbako txu bat. Bai. Eta juntuta lagunek eta betiko,
Zerbezi ardaue ugeri honezko, esan duena, bota parrilla zeo zerremon behotu bat. Eta ja, aurrea, ez da? Da aurrea, ez? Hau goni nazta gordo? Bai, hori naztu, eta betuzak hemen jarrikoek, azpian jarriko gola pixka, eta zanpatu ingoek. Hori pure patata, oidana bota barroa. Bai, hauek listo. Habe, gorreko ditugu ja, gauzak entzen juteko paretikan. Kosinan, zer egin duan? Jolontxak, gordeunaz. Kosinan... Ardo saltzan itxen dugu, Iñaki izautuko duzuk. Durangon liburua soka itxen dalekoen. Bai. Iñakikin egin duan kursilu, kuadrilako 10 balagun edo. Ba, orduen izango dira, 15 urte, 15 geix igual. Ba, dan batak pixuro zibala besti, nobiziaz biziz eta bestiz kondu, ez da gizerra. Danok inok ezkenkoan ideepe. Da baten batek ez da Iñaki izautzu gano dalakue, eta... Ba, ez da izima denporan egin duan, torreakoan da, kozina, etxeko betiko zera. Da, boa, fenomeno, gatze ginen egunetan, kozinoan eta gerandik txokure, afaltzen. Kozino, jarra plana. Fenomeno pasaren duan. Da ikesi bebintze, ba, zo zer, ez? Hau esik, bai, botako ditut. Guain batzuk ingoitugu eta gau gainuntzeko ingoitugu, Gaur platera hartzeko ingoitu nahiko aldianak. Hau bete orduen. Oidek, hor bete. Hau barroa sartu. Vale. Ondo, hau illa aizaigu iten, eta hemen ja, ogia txukuntzen hasiko ga. Betu, hemen indeun falta zaiguna da, aurrengo saltxa prest, bigarrengo saltxa errezingo deu, bakarrikan pikante botako dugu honea, betu, harrapatuko dugu honea, dana pikante guzti ondo harrapatzeko, eta gero berroa, eta hau pixka botako dugu bakarrikan, Vale, listo. Eta hemen, ogia dakat prest, bat prestatuko dugu, gero bestia jango dugu, bakoitza bana jango ju, ez da? Etxin zabizen egin beste presentizia eta supuesto zure beliko, ez? Hemen pixka, baina ez. Etxian dana bezala ebiltzen hau nire bai, Vuelta, eta... Gozu deula eta venga. Eta saltzi egiten baizkau butu ifarratu pure patata ehar batekin, eta venga, barroa. Eta ondun letxua jarri, tipula egin. Hola, jarra indio. Hau ezin behar nire. Nahi nien pixka bagarri jartzi. Bueno, erotza hori, endrangit? Oide, gai, kendu jo, venga. Jarriok, erdiraino... Obran ebiltzen omazia segun eroni, oza que... Vale, oidek, zehai, oire hogi bidia izan de beti kotxe gainen ibiltzea, edo aparte lania behar izan? Hogi bidi direto sekulo ez dugu izan iria. Sekula, vale, hor nahiko, eta hau jarri hoguan letxua gainean. Ni beti geltzero. Beti geltzero izan naiz. Haitxe bizidanin izan da geltzeru eta... Eta beti aitakin indeklana ordu. Eta, bai, da, bueno, haitxe gero jubilau zan, eta arrebieketan eus egitzeu, beti indeun, ez? Beti indeun. Guke Espainiako txapelketik horretzen gendunien be, zapatu beno larun batein haitxe karreri ere basi, buelteu da aztelen goxine sortzitan bakizu, no pintzen, ez? Biharrian. Landa lan. Orduan, etzio gauza, nahiko zaila zio gauza bertatikan bizitzeko. Eta zaintzen kinibilitzan ekipuan da ordun, garai hortan. Ordun haukin itxun urte batzuk, bai, diru pixkate irebasi gendune. Baina, a ber, niri guri iljakuna nahi gota 2 urte, justorre zaintzen ekipu negula. Eta haitxe eta ama, bat aizu kontu zelan gatu ziren. Ordun ezauen osinori penikeen neuki, buruti paseu etxatzun egiten horretatik eta nazi bizun ipez, ez? Lehenengo zan etxin hauena eta geokua. Bai, da. Azkenin, degun hartu bide. Azkenin edek itxura hartzen, Jolin, benetan be. Hau hemen, hemen basek hau beste saltxa eta guzti, hola jarriko ju. Hola jarriko ju ikusteko, teo norbeak hartze unian, itxi da jan. Honik, gatza tanto botoko ziot, eta indiu gorkua. Hau latero hori beste bat emizien dune, ni dorretxe, ze oina labiaz bakizau gerri egotan. Buena laba. Hau ikusten da Buena esaio kesetz, Kunara da sartainen buelta bino da, pintxotetan ine betiko moduen. Hori idea, nire idea hori, jendiak gio eta gehiago itia etxian kozinan, etxeko produktuekin, da honakin. Eta saltxitxa izan behar zaizu gustatzen, eta eskarola ez bago letxua, baino, kozinan inbiarrik etxian, Guk etxin baki ze suerte egon. Amainerra bake hortuen dara artista bat, kiston genero bitxina. Earra suertia, bai. Bueno, indiu egunduko platera, ez da? Hemen txekau. Gauko platera. Eta egunduko hot dog. Zakur, beroa. Esango genian? Kiston inventa da, no? Bueno, jauna.
Hore bat izan degi hemen izatia, eta jarraitu Bai. guri goxatu arazten, da kontu zibili. Bai. Goxatu, beti esaten duen bezala, ondo pasa, baino ez pasa. Bueno, lagunak, ondo ibili. Adio. Ja,